Aditz lokuzioetako aditz batzuk nor motakoak dira eta beste batzuk nork motakoak. Hori badakizue. Ez dakizuena zera da, aditz horien artean badira batzuk beste batekin doazenean bietara erabil daitezkeenak. Ikus ditzagun. Gaur ezin naiz zurekin joan. Menpeko aditza joan nor motakoa da. Horregatik, aditz lokuzioa nor motakoa da. Ezin naiz. Gaur ezin dut hori egin. Menpeko aditza egin nork motakoa da. Beraz, aditz lokuzioa nork motakoa izango da. Ezin dut. Nola nahi ere, ezin izan eta ahal izan bakarrik doazenean, nork motako aditzekin erabiltzen dira beti. Zu, Xabier, etorri al zara arratsaldean hondartzara? Gustatuko litzaidake, ez pentsa, baina ezin dut. Eta zu, Koldo, etorri al zara? Lanpetuta nabil, baina alba dut joango naiz, bai. Beste aditz batekin doanean, behar izan aditzak ere erabilera eredu bi dauzka. Normalean, nork motako laguntzaileekin jokatzen da, baina forma inpertsonalean, nor motako laguntzaileekin. Hala ere, zera esan behar dizuet, bulegoa garbitu behar da eta erosketak egin behar dira. Nik kiroldegira joan behar dut lehenengo, eta gero web horria osatu behar dut. Ez dut astirik izango. Nik kontu ondo zibili behar dut, eskuak minberatuta dauzkateta. Horregatik ezingo naiz lan hauetan hasi. Behar izan, aditza datiboarekin erabiltzen denean, nori kasuarekin, eta menpeko aditza nor motakoa bada, nor nori motako adizki laguntzaileekin jokatzen da. Bost minutu barru gutxi gora bera, pakete bat heldu behar zaigu. Paketearekin batera datorren albarana sinatu beharko zaion mezulariari. Hori ez egiteko aitzakiari baldaukazue. Ez dakit zergatik jartzen zaren horrelako ondo. Jasoko dut nik paketea eta sinatuko dut nik albarana. Oso ongi, ni Gorkarekin geratu naiz, Kentzazpiren kontzertua entzutera joateko eta musikariak bertati bertara ikusteko. Horretarako, goiz joan, eta alik eta gehien hurbildu behar gatzaizkia. Ari izan aditza nor motakoa da, baina eguraldiari buruz ari garenean nork motako bihurtzen zaigu. Euskal Herrira iritsi ginenean, euria ari zuen. Kalera bazoazte, ongi jantzi eta hartu euritakoak, elurra ari du eta. Kaskabarra ari zuen goitik behera, lehiora hurbildu zenean.